Nafarroko gobernuak gaurko saioan Argedasen Congelados de Navarra lantegia handitzeko proiektua foru intereseko inbertsioa izendatzea erabaki du. Horrekin, 110 lanpostu zuzen sortzea aurreikusten du enpresak kasik 60 milioi, 59,5 milioi euroko inbertsioa aurreikusi du eta instalazio berrietan eta hainbat fasetan egitea aurreikusten du, 2025-tik 2027 artera. Labur-labur gobernuak argi dauka administrazioak erraztu egin behar duela proiektu hau herriberan ezartzea. Nafarroan nekazaritzako elikagaien industriak aurrera egiten jarrai dezan eta eremu horretan enplegua susta dadin bereziki emakumeen kasutan, izan ere enpresak lanpostuen 50% inguru emakumeek betetzea aurreikusten baitu. Aurrerapen handia dago proiektu honen berrikuntzan eta iraunkortasunean azken belaunaldiko prozedurak eta instalazioak txertatzeko aukera emango baitu. Prozedura eta instalazio horiek prozesuak optimizatuko dituzte eta energia kontsumoa eta emisioen sorrera murriztuko ditu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.